Kaixo eta ongitorri denoi datuetatik tiraka saioaren atal berri batera. Zenbakiak, kopuruak ehunekoak izaten dira gure saioaren bizkarrezurra, eta eguneko zehatza ez dakigun arren, seguru azken asteotan zuen elkarrezketetako asko eta asko beroaren ingurukoak izango zirela. Beroa izan da protagonista azken asteotan eta badaude horretarako motiboak. Arrasaten esaterako, Arrasateko estazio meteorologikoan, ekain batean inoiz erregistratu den temperaturarik altuena erregistratu zen joan den ekainaren 24an, 41,9 gradu. Asko, porque gu sekula bez bizi behari dakogun alako temperaturak, sekula bez. Bueno, sí. Bai, izan ere uste dut urte sasoi honetan ez dela horrelako temperaturarik ikusi. En estas fechas, pues. Bueno, 24 izen bazan, igual San Juan zuaren eragin izango zen. Hor erantzuge peukiko bere papera. Arritxu, azkenengo boladan, olakoak ikusten ohiketan hasi gare, ez? Eta garbi dau, aldaketa klimatiko hor dauela, eta gauziek ez daukela itxuriko bera ingo dauenik. Asko, nik ez dut horrelagorik ezagutu. Begira, ni nagusia naizela eta gauzak aldatzen direla, baina eguraldia asko aldatu da. Harritu baino gehiago bilurra emuten da. Bai, San Juanetako hastia izen zen oso txarra. 40 gradutik 3-4 egun egotia ez da normala. Zeo gertatzen da bileranetako argi eta garbi gelditzen da. Temperatura altuak batetik izpide, baina baita bero boladaren iraupena ere. Ekaineko bero bolada Euskalmeten arabera 11 egunekoa izan zen, eta horrek izan zuen eragina esaterako osasun etxeetan. Larrialde etxeetan ikusi duguna da gaixo kopuru baino gaixo, gaixotasuna deketen gaixuak edo pazientiak, horrek bai bere behar diaben arreta maila gora indabela. Azkenean izan dira pertsona nagusiak, azkenean fragilidade maila handixo bat dekotielako, eta bebai bakarri bizitan jendia. Da bestetik paziente kronikoak. Bai bihotz arazoak, arnas arazoak edo giltzurrun arazoak ditzen pazientiak. Eta biztanleri hauetan ikusi dugune arazoak izan dira alde batetik zorabio gehiago ondiala, konorte galerak, hipotentzinuak, desorientazioak, eta gero beruak eragindako arazoak gaixotasunetan. Bagoazen gaurko lehenengo datu sortarekin, eta horretarako Debagoienean dauden 4 estazioetan zentratuko gara. Bergaran dagoen San Prudentziokoan, Oñatikoan, Arrasatekoan eta Aretxabaletan dagoen Urkuluko estazioan jasotako datuetan hain zuzen ere. Ekaineko datuak izango dire izpide edo aztergai izango ditugunak, eta ekaineko batazbesteko temperaturari begiratzen badiogu, San Prudenzioko estazioan jaso da batazbesteko altuena, ia 22 gradurekin, 21,9 gradu zehatzago esateko. Arrasateko batazbesteko temperatura 21,3 gradukoa izan zen ekainean, Oñatikoa 21,1koa eta Urkulukoa 20,4koa. Ekainan erregistratutako temperaturarik altuenaren bila baina, Arrasateko estaziora jo behar dugu. Izan ere, 41,9 gradu erregistratu ziren bertan, ekainaren 24an San Juan egunean. Erregistroak daudenetik, Arrasaten ekainan jaso den temperaturarik altuena da hori. Arrasaten eta baita Debagoienean ere. San Prudentzio ekainaren 22an erregistratu zen temperatura altuena, 41,6 gradu, eta Oñatin ekainaren 23an, 40,8 gradu. Urkulun ekainaren 23an eta 24an, 2 egunetan, 40,5 gradutara heldu zen termometroa. Ekaineko temperatura maximoen batazbesteko altuena beste behin Arrasaten topatuko dugu, 29,1 gradu. Urkulun batazbesteko hori 28,9 gradukoa izan zen, eta Oñatin eta San Prudentzion 28,8 gradukoa. Eta herritarrok nola egin diegu aurre temperatura altu horiei? Zela bizi izan dozu aurtengo ekaina bero aldixekin? Goizitan bueltatxo bat, goizien goiz, ni goiziko 7 urteten dut ibiltzen, gero errekatxo batzukin, etxera joan, eta arratsaldetan etxien, urten barik. Eta goizien bueltatxo bat, porque arratsaldien auskalo, zela handatorren eguna. Bueno, yo creo que yo bien, porque donde yo vengo pues hay calor. Pero creo que... Tira, nik uste dut dik ondo eroan dudala, natorren lekuan bero egiten duelako, baina uste dut hemen itogarriagoa dela. En la sombra.
Itzaletan eruan dut eta hidratazioa jarriz. Bueno, mugatute, ordu asko igual etxetik urten barek, etxiek eta pertsiana botata, pitxat kobazuloen jet, eta gutxi gora bera, oinarte aguantau deu, baina egixe da, ez tala erosue. Alden moduan eusten, etxean aizagailuarekin, ura edaten, fresko jaten. San Juan hastia oso horra. Ume txikinekin eta nik oso txartora ematen dut. Eta ume txikinak behin uste ez dela oso osasuntxua. Arreta orain, Arrasateko eta San Prudentzioko estazioetan jarriko dugu 2026ko ekainean temperatura bataz besteko temperaturarik altuenak erregistratu zituzten 2 estazioetan. Eta oraingo honetan beste urte batzuekin alderatuko ditugu aurtengo datuak. 2001-tik 2026 bitarteko ekain guztien bataz besteko temperatura 17,7 gradukoa izan da Arrasaten. 2026ko ekaina izan da orain arteko beroena, bataz besteko hori baino 3,6 gradu gehiagorekin. Eta ikusten duzuen moduan, 5 ekainik beroenen artean daude baita ere, 2025koa eta 2023koa. Bergaran dagoen San Prudentzioko estazioari dagokionez, gauzak zertxo baita aldatzen dira. Ekaineko bataz besteko temperatura 18,7 gradukoa izan da bertan, 2001-tik gaur egunera arte. Eta urtengoa bigarren ekainik beroena izan da, iazkoa apurtxo bat beroagoa izan zelako. Kasu honetan ere, 2023koa 5 ekain beroenen artean kokatzen da. Izan bataz bestekoak, izan absolutuak, Debagoieneko estazio gehienetan errekorrak hautsi dira aurtengo ekainan inoiz erregistratu bariko markak erregistratu direlako. Baina hori hemen bakarrik gertatu da, eta zer dago horren atzean? Gaurko honetan erantzun hori guztiak emango dizkiguna, Euskal Meteko meteorologo Miriam Ruiz izango da. Beroa orokorra izan da ekainean, ezuelik Debagoienean, Euskadin erabat beroa izan da, eta datuak ditugunetik beroena. Bataz besteko temperatura Euskadin ohidena, baina 3,7 gradu beroagoa izan da. Eta gainera 4 egun jarraian bataz besteko temperatura maksimoa 35 gradu ingurukoa izan da. Debagoienean ere, ekainik beroena izan da, Arrasaten esate baterako erregistroa utzi genuen, eta maksimoa 41,9 gradukoa izan da. Antizikloia tinko utzi dio, Iberiar Penintxula eta Europako zati handi bat bere menpe hartu du, gainera goi geruzetan gailu bat oso sendoa sortu da, eta hego ukituko haizearekin, hego mendebaldeko haizearekin, Afrika iparraldetik aire masa oso beroa gerturatu da gurera, eta gainera egun askotako kontua izan da, aire masa bero hori ia ez da mugitzen, ia esan mugitu, blokeo antizikloniko horren menpe, borraskak oso iparraldetik igarratzen ziren, eta gurean aire masa bero hori ez da mugitu. Ekaineko bero boladaren ezaugarretako bat izan da, gauez ustez freskatu behar zuenean, bero egin duela. Begiratu dezagun orain, zeintzuk izan diren eguneko temperatura minimo altuenak. Hala, Arrasaten ekainaren 22an erregistratu zen ekaineko temperatura minimo altuena, 23 gradu. Arrasateko minimo altuena bakarrik ez, Bailara osoko minimo altuen ere izan zen hori. San Prudentzion 21,4 gradukoa izan zen minimo altuen ekainean, Urkulun 20,1koa eta Oñatin 19,4 gradukoa. Esan gainera Oñatinez, baina gainerako 3 estazioetan 2021tik ona erregistratutako ekaineko temperatura minimo altuenak izan direla 2026koak. Egunak hain beroak izateak, gauak ere beroak izatea dakar, eta ala ezpada, zer gertatu da urtengo ekainean? Temperatura altuak izateak ez du esan nahi, temperatura minimoak gaueko temperatura ere altua izango denik. Egia da, ekainean hori gertatu zela, baina segatik, hego ukituko haizea ibili zelako egun askotan. Orduan, haize horrek ez dio uzten gaueko temperaturari jeisten. Uztaila hasieran berriz, egun batzutan beroa egin zuen, baina gauez oso gaueko temperatura asko jaitsi izan. Gaueko temperaturan importantea da
Guk iragarpena egiten dugunean kontutan edukitzen dugu hodeitza eta haizea. Haizerik ez baldin badago eta zerua oskarbi harrapatuz gero, izartzu dagoenean zerua, gaueko temperatura desiente jaisten da. Normalean, ez beti, baina normalean, uda partean minimoak goizeko zazpiterdiak, sortzirak inguruan neurtzen da. Neguan beranduago, eta orain udan, goizeko zazpirak eta sortzirak inguruan. Lehenxago ikusi dugu, Debagoieneko estazioetan guztietan ere temperatura maksimoak, ekaineko temperatura maksimoak 40 gradutik gorakoak izan direla. Eta hori gainera, ez da egun bakarrean gertatu. Arrasaten adibidez, 3 egunetan erregistratu ziren 40 gradutik gorako temperaturak. Ekainaren 22an, 23an eta 24an. Esan 2016tik 2025erako ekain guztiak kontutan hartuta, behin bakarrik gainditu zela 40 graduen langa. Eta San Prudentzioko estazioan ere egoera antzerakoa da. Aurtengo ekainean 3 aldiz gainditu dira bertan, 40 graduak 2016 eta 2025 artean, bitan bakarrik gertatu zen hori. Eta hortik Miriam Ruizi egingo diogun ondorengo galdera. Hainbeste egun bero jarraian izatea zerbait puntuala da, ala hori da datorkigun aurrerantzean. Ez, hori da joera, badakigu klima aldaketaren ondorioz, bero boladak maizago gertatuko direla, eta gainera luzeagoak izango dira. Lehenago hasiko da beroa eta beranduago amaituko da. Gainera aipatu dezakegu bero bolada horietako temperatura maksimoak geroz eta altuagoak izango direla, muturreko temperatura geroz eta altuagoa izango dela. Klima aldaketak hori izaten digu, beroa lehenago etorriko dela, eta gainera luzeago eta maksimoak ere altuagoak, muturreko temperaturak altuagoak izango direla. Guk datuak aztertuz gero, Euskadin 70. hamarkadatik bero bolada egunak egun batean ja luzatu dira hamarkada bakoitzeko. Egia da, denok dakagula buruan 2003ko uda horretan oso bero bolada luze bat izan genuen, 12 egunekoa, aurtengoa 11 egunekoa izan da, gertu gelditu da, oso gertu, egun bategatik, eta urte horretan, 2003 urtean ere, ekaina Debagoienean ere oso beroa izan zen. Beroari aurre egiteko moduak asko izan daitezke, bat adibidez, haizagailuak erostea, naiz eta aurten hori zailtxamarra egon den. Erosio zu ventiladorerik edo aire giroturik horri aurre egiteko? Ez, baina nire ingurukoak, gaur bertan nire koinatiak esan duzte erosi dauela. Bueno, lo tenía desde el año pasado. Iaztik neukan. Hor klimatizadore bat hartu dugu, hori bakitzu hori berez da aixegailu bat, gero aukiri duena baita ur pixkatxo bat eta izot pixkat jartzeko, eta nabaritzen da. Ixen bat amak ja 87 urte ditu, eta holako bat ikusi duen konsulta baten, animatu zan hartzea, eta egiz esan posi gaude. Bai, haizagailu bat erosi dut, beharra neukan. Oin dela pare bat urte erosi ginen ventiladore bat, eta aire egokitua erosteko asmotan egon gare, baina hondikan ez dugu erosi. Egia esan bai ikusi dugula, hori ja bastante denpora goia zela beroaldi bat bestiakin enkadenatzen, eta bai ikusi dugula aire girotuan eta hori klimatizazio soluzioen demandia asko onditu dela, ez? Klimatizazio kanpaina hasi zen apirilaren bukaeran, eta hori azten da normalian berogailuen kanpaina bukatzen denean, ez? Orduan hortan ja ikusten da jendea aurreratzen dela ventilagailuak eta klimatizazioak erostera, gero agortzen baldin bada ez ukitzeko hainbeste arazorik erosteko orduan, ez? Aurten adibidez, 2025ko salmentak ekainean, ja heldu gara. Hori baina nuko 30 gehiago saldu dugu. Hori izan da batez ere klimatizazio eramangarrietan. Eta gero, adibidez, hemen dazkagun torre moduko hauek saldu dira unitate pilo bat, eta kendu dio pixkatxo bat ventilagailu torreko azpaekuekin, kendu dio pixkatxo bat tokia, ez? Azkenean hauek isilagoa dira, mando a distantzia dakate, orduan, Zeren bila dator jentia? Aire girotuak, ventiladoriak, zer da gehien eskatzen dana? Hemen ez du ventiladoreik saltzen,
hemen hori saltzen duna beti instaladorian eskutik aire girotu sistema dia, eta gero eskaintzen duna baitxa, hori soluzio urgentien dako ero, sistema portatiak, ez? Zein izan da gauzia, beste demanda eukidou, saltoki osoan, grupo osoan zegoen estok dana bukatu indala. Eta iraier arte ez da aurrik usten gehiago helduko danik. Orduan, gare momentu baten, baitxe instaladoriak instalazioak iraierako emuten da bizela, eta orduan hori, gare momentu bastante kritiko baten. Aire girotu eramangarriak momentu honetan agortuta daude, bai hemen, bai plataforman eta bai hornitzaileak, ez dakate ezer, baina ezer. Egia da, gure dendak egunero kamio etortzen denean, zabaltzen dugu dena bete eta aukita, eta gero plataforma logistikotik bidaltzen duzku egunero, eta berriro hornitzen da denda, eta iesta ez. Baina egia da, eramangarrienak, saldu direla pilo bat, eta momentu honetan ez dakagu ezer. Igartzen duzu aldaketa bat aurrek urtetik ona, jente gehiago etorri da olako kontuen bila? Igartzen duna da, tendentzia gero eta indartzuagoa dela, ikusten duela zenbat bero gehiago dela eta bero aldi horre luziagoa diela, eta aurrek urtetik ona diferentzia garri du. Denetarik, bai gazteak, batez ere ume txikia dazkatenak etxean eta etortzen dira etxea pizkatxo bat hobetu urkitzeko txikiendako, eta nagusiak baita ere, batez ere etortzen dira nahi dute etxea azkar ostea eta instalazio gutxi dakaten gauzak erostea, ez? Euskalmetetik esan digutenez aurrerantzan bero boladak, ohikoagoak, luzeagoak eta temperatura altuagokoak izango dira. Eta Arrasateko kaletan ere, antzerakoa erantzun digute lehengo eta gaur egungo uden inguruan galdetuta. Kezkatuta ere agertu dira horrek ekar ditzaken ondorioekin. Gaur egungo udak esango zeinon diela beruauak aintzinako udak baino? Bai, noski. Hau, el cambio klimatiko esaten dauena argi dauela, ezin daukatu. Urtetxo batzu badan hori, porque lehen udaberria zan udaberri. Eta pasatzen gara, negutik udara, ez da udaberrik, eta uste dut udazkena ez da, muturratik mutur batera pasatzen gara. Nunca había sentido tanta calor. Inoiz ez dut orain beste bero sentitu. 16 urte daramat hemen eta uste dut aurten bero handiagoa izan dugula. Muturriko temperaturak aurretipe nik ezautu ditut, baina esango neuke iraupena dala bereziki luzea momentu honetan. Beste momentu batzutan be ehondie, baina ez hainbeste, eta ez igual hain goix, igual abustu esan gehiago temperatura altuek pairatzeko garaixe hemen debagoinenien, eta oin aurreratuta dagoela esango neuke, baina horberaren pertzepzioa askotan okerra izeten da, hortan. Bi bero egun egiten zituen eta gero freskatu egiten zuen, baina orain 8-10 egun bero daude segidan. Ni goratzen az txikitan, noizien behin 35 gradutara heltzen ginenien zala gauza bat soikua. Eta gaur egun ja 35 gradu normalizatuta dago. Orduen hau okerrera dauela, nietako argi eta garbi gelditzen da. Eta hori normalizatia uste duzu, arriskutsua izan lehikela edo zer uste duzu? Bai, noski, guretako bai eta danontzako, naturantzako. Gaur justu irakurri dute egunkarian, bai leka, patata, eragin bat euki dauela, baserritarren eta atzo nire baserritarra esaten ustean. Ez dauke leka, porque danok zelan da, galdu indielako, zikatu indie beruakin, osea, danontzako. Gelengoko eragin izan beharko litzateke, hausnarketa sakon bat, ikusirik hori aldaketa klimatikoa ez da etorkizun bat, hemen dagoela, etorri zan denbora bat dela, hori ekiditea ezinezkoa da, baina horren eraginak neurri baten moteltzea oraindik gure esku dago, esan nahi dut, areta gehiago ez okertzea, ez horren beste buelta ematea gertatu denari, baizik eta ez badugu neurri egokiak hartzen, hau okerrera joango da. Hortaran, hor, denok geurea jarri behar du. Gaizki daroak, bai. Horrela jarraitzea larria dela uste dut. Oso larrixak, bai. Agrikulturan, gaixotasunekin, itsasoko temperaturaekin, etorri da gelditzeko eta honen ondorixuak ondikan ikusteko dugu.
Beroari aurre egiteko beste modu bat, etxearen zati bat edo etxe osoa aire girotuarekin freskatzea da. Azken urteotan gainera, gero eta jende gehiagok egiten omen du horren alde. Azken aldixan, berua protagonista bihurtu da lekudanetan. Eta temperatura altu honen aurrian zerrin jakitzeko gorkakin gauzgar. Haupa, egunon. Hotzberoko arduraduna zarazu. Bero aldixa, azken aldixan, asko berbaitzen den kontua da. Zelan igarri dozu zuek hotzberon? Bueno, guk udaz aso jontan, maiezetik honutza asko igarri dugu. Asko igarri dugu, instalazio domestikoko kanpaina egiten dut honetan, jentiek beruen buruz bukatutoko etxietan eta hortik demanda hundixo goten da, urtero, baina urten izen da ikaragarria beste urte batokin konparuta. Zer eskatzen dugu jentia normalian diketan dagoenean, ez? Zein zaten eskarixa? Hotza. Jentia ditzen dugunak, da etxien bero pastan da bielako, eta orduan soluzio bat horixe berui kentzeko. Eta horren horrien hotza sartzia da soluzioa. Eta zeintzu daz, hotz hori lortzeko ezintzu di alternatiba desberdinak. Normalian aire girotuan inguruan hitz egiten dugu, hori zaten da gehixen instalatzen duzu? Bai, azkenien berua baldin badarazua, soluzioa aire girotua da. Aire girotuan barruen gero, badaz instalazio mota desberdinak, formatu desberdinetako makinak, baina aire girotua. Eta domestikoan batez beha, barruko makinak bat izen, bi izen, hiru izen formatu desberdinetuk izen dabe, betik eskatzen duzko instalazio tradizional batenak abitzen berbaitzen, unidade kanpo unitate bat. Hortik aparte, arazo bali maz kanpo unitate hori pitxeko, baina familiare beste soluzio batzuk, zela makina monoblok moduko batzuk, horri fatxadetara bizulotxo eskatzen daue, oia betian pinguino deitxu jakien portatietara, horri die, soluzioak emuten duen soluzioa. Mugak be egoten die, ezta? Instalazio honen jartzerakoan, etxedanetan jarri lehiki instalazio bat, edo badaz batzutan hori? Bai, mugak izaten dira alde batetik, asko bukatutako etxia di, obran ez da, orduen barruen makina segun nuen ipitxeko, soluzioak emubitzazu igual, tetxugak apurtu bide, o kanaletak erabiltzen dira, soluzio desberdina badaz. Eta hori, instalazio tradizional goi ezen nien, kanpoko unida hori jarteko, hori kanpuan jarri beharra duku. Eta horrek limitetan gauz, fatxadak ezin jo erabili, teiatuak ezin jo erabili, orduen limitetan gau gure balkoi, sekadero, alako espazioetara. Eta etxe bakoitxape eskaintzen dozu daukena, dana pestauki biamuruko balkoi bat, hortxe da limitazioak. Eta gero, horrek kanpoan jartzen dien horrek berua be emuten da bie kalera, ezta? Bai. Orduen, imaginatzen badugu, geroz eta jente gehiago jarri horrek aire girotuak, ez? Eta gero, kanpoan hori ukita, kaliak asko berotuko ziren, bada zalantza bat sortzen dana, ez? Bai, berbait, baina nik ulertzen dut, azkenien aire kondizioan egiten dauna, energia termikoak kasu honetan beru egiten dau, trasladau egiten dau lekuz. Osea, esan gurot, kanpoko aixiai aportetatzen berua, da barrutik atara dauena, orduen barrua ostu egiten dau. Orduen da, enaiztako, karo, sentitzen duena kanpuen bagaz da berua, baina kanpuen beroten gabitzen enean, barrua osten gabiz. Orduen bai sortzen da bero mekaniko bat, makina bat martxan dauena, baina erozein motore, konbustioko motorrak, kalderak, etxemixak botatzen duen beruakin, da nik ulertzen dut, geixo berotzen da biela. Kusi dozu bilakaera bat urtietan, zuek lanien denporatxo zoiezeia, lehen gehiago igual enpresetan... Bai, industrian metien egin ja, azken hogeita marrutan nintzen, buleguak itxen dinien, tailerretan inkluso, erlo komertzioetan be bai, baina domestikuen, azken hogei urtean, inizen die etxietan, bai obran, bai bukatutak etxietan, baina askoz begutxi bizen dut egitxe, azkenen urtetan nik azkenengo dozen erdi urtietan ero, ja askoz begeixo da bilipitzen. Eta batez beha azkenen urti hau oso gogorra izen den nien, asko proporzionalki asko kriston eskara bilioki du. Bero gaiuak ez Euskal Herrian danok auki izan ditugu beti, edo geixenok behintzat etxia berotzeko, eta gaur egun geroz eta beharrezkoa ikusten da etxia fresko mantentzia. Bai, eta gero, karo, urtetan inoztun bezeruak inegon da azkenien, otzerako eskatu duzko, instalazio otzerako eskatu duzkoen bezeruapek ero urakin joteza, eta egizezan makinak neguen gehiago erabiltzen daue. Nahiz da otzerako makina danak gaur egun ja, bero pompadie. Otzen muten dotzuen buruen, berua muten dotzua. Eta hemen nahiz da udak eta gogorrak ezen Euskal Herrien ondio neguak luzio badi, orduen. Nahiz da udalako epini makina, erabilera neguen gehiago mutotazu. Eta merkia, konsumo aldetik eta merkia, orduen dukuzun negu partian erabiltzen duzu, eta gero udiailegetan denien, hotza daukutzu bai. Proportzioan, berogailua erabiltzera ohituta dauen norbaitentzat, harrigarria izango zen fakturia udan, haize girotu erabilita? Azkenien ekipuak aerotermikoa dira, efizientia dira. Aerotermiak itxen dauna, azkenien, erresistentzia batekin beroten bau, estufa normal batekin itxen dugu.
kilovatio orduko energia bat erosten dugu, eta muten dugu, bat emuten dugu. Eta aire girotuakin dauko errazioa laukua. Osea, compramos 1 kilovatio hora y damos 4 kilovatios orduen, estufa batekin konparata 4 aldiz merkiagoa da. Eta gazakin, gazan erdi presioan berotu lehik etxiak. Ez da gaza bera konsumoa karu dela bakarrik. Dakutu gazan fijua, gazan inspekzinua, gaza borobiltzen dauen azkenien guzti hori. Orduan berezitzen izan beharko, bereziki larritxu beharreko kontua, ez? Ez guztiz kontratua. Aire girotua, egun osoan jarrita bai, ez zein dago bendixua, zein da erabilerarik eraginkorrena edo? Inertzian, berotzen erogozten, kasuntan osten gabitzen lokal horren inertzian arabera. Nik etxien adibidez, ipitxin dut, bero nekin, 24-25 gradu epitzen dut, eta kontinu eukitzen dut. Mantendu. Zuzenagoa pentseta jat, bai. Ni duples badauke bai goiko pisua, itzaltzen bot, askar eta asko berotzen da orduan nahi dut, mantentzia holan, konfort gehiago egiten dut, ere uste konsumo aldetipe aproposena dela. Etxian arabera asko aldatzen da gero erabilera, suposatzen dut, ez? Etxia hundixa, txikina, zenbat leio, eguzkixa zenbat denbora emon. Zuek hori kontuan hartzen dozu instalazio etxerako orduan, edo nahiko antzerakoak dieta gero erabilera da aldatzen dana, pertsona bakoitzana? Ez, kalo, kontuen hartu dizu, ez da iguala eguzki begi bixan etxe bat, o kristaleria egoaldera, segundoken egongelia, segundoken logelak horren arabera, itxen duguna bezerua nafan, azkenin bera dakion duen bere etxian nundeuken arazua, eta horren arabera saiatzen gara, muten soluzio honena. Instalakuntzi dagokienez, ikusi dozu aurrerapena hundixa emundala makinetan, zelan itzen dien gauzak, 30 urte honetan? Bai, salto hundixa gonzan, 2000 urte hueltan horra zizien ja inverter ditzeako nazien lehen kompresoriek eta geixenak todo nada zien, eta gero elektronikiakin zizien funtzionamiento proporzionala ditzen, horrekin efizientzian eta konfortien asko abantzeusan. Eta lehen 15 urtetik aruzero makina asko hotzerako bakarri zienak, bero pompa sortu zen, eta gaur egun makina danak hotzerako eta... Osa, jentiak bero gaiaukiaren gero aizia girotu hori erabiltzen dago bai neguan, ez? Hori da, erabili zaik, eta ez dugu bixak eukibia, hau be, gerutak eixo dira merkaturatzen, azkenien jentiak apostetan dugu sistemonatik, dakutula hotza eta berua, urberua sortzeko termoaerotermio batekin ero beste soluzioen bota bat, horrekin azkenin gaza alde batera izten dozu. Kentzezara, kalderia, radiauriak, azken hori dana, elimino bitxen dozu ekuazinotik, beste modu bat. Alternatiba, geroz eta gixo erabiltzen da alternatiba, ez da? Munduko beste leku askotan igual, oikua dana ero, baina hemen, ez dakit sozialki ero, gaz oituta, kaldera, radiador, eta askoz beha gauza gixo daz. Eta aurrera begira zelan ikusten duzu, ez? Ikusten dugu aldaketa klimatikoakin be, badatuz laberua, geroz eta geixau, aurten lekuko daukogu azkenengo hilabetietan ukitzugun alerta gorri naranja horrek danak. Zelan ikusten duzu, aurrera begira? Nik uste dut, alde batetik hori, hotzan eskairiak eruta ondixo izan bihar, azkenien biharra eukibio, azkenien faten gare lanera gulo bat eitxezu lana ondo zaz, kotxin aixi daukutu, bat ez da kafea darten aixi daukutu, eta etxera aietasa, eta lo ezin jozu egin orduen. Gerutan eman da geixo gombia nik ulertzen dut, eta gero Europa aldetik, Europa gazik ez dauko, orduen joeria eta laguntza behongo die, ni betetan dut instalazio mota honeik ipitxeko aerotermikuak. Geotermikoak, apur bat, gazaz aparte doia zen kontu horri dan. Betetan dut joeria hori izango dela. Ezak igorkazuk, otzberoko arduradun moduan behikutzen aholkuren bat gendian dako, bero aldi horrein aurrian zein geiken. Bueno, lehenengo persianak eta ondo zerra, toldu badukutu, hori babestu aldosune egin, gabien temperaturia bajetan bada saiatu ireztapereken ventiletan etxia, hori zengo zan zuzenen, etxean apestau eskaintzen ventilazio hori itxeko aukerako, ez dakutulako bi ventana parien, o trafiku dakutu eta ziniozu zabaldu, eta horrekin espaldin bada nahikua, aire kondiziono bat epine biko litzake. Mila esker eskaitako informazioagatik. Zeuei, Etxean geratu barik uretan freskatzea izan daiteke beroari aurre egiteko beste aukera bat. Gurean ez dugu kostalderik, baina Debagoieneko udalek hainbat baliabide dituzte beroari urarekin aurre egiteko. Hala, 3 herritan daude kanpoko udal igerilekuak, Arrasaten, Bergaran eta Eskoriatzan. Azken urteotan ugaritu den beste baliabide bat Urtxorrotena da. Arrasaten 2 gune daude, eta Elgetan eta Leintz Gatzagan kenduta gainerako herri guztietan gune bana. Elgetan dena den uztaian esaterako, Bizpaire gunetan urputzuak jartzen ditu udalak. Horretaz aparte baina, ezin ditugu ahaztu bainorako guneak Usako Oñatin eta Albina Aramaion adibidez.
Eta herritarrek beroari ihes egin ahal izateko gehiago edo gutxiago, baina Debagoieneko udal guztiek egokitu dituzte babesleku edo aterpe klimatikoak askotariko tokitan. Gainera, kiroldegietan, frontoietan, gerizpea duten parketan, kulturetxetan, elizetan. Orain arte 2026ko ekainaz hitz egin dizuegu erregistroak daudenetik, beroena izan den ekainaz esan behar da, baina uztaileko lehenengo 15 ere antzera joan dela, berotik joan dela, baina zer etorriko da datozen asteotan? Eta ekaina beroa izateak esan gura du uztaila eta abuztu ere beroak izango direla? A ber, ez da zergatikan hori gertatu biharre, baina egia da, litekena da, bero bolada gehiago izatea uda honetan, uztaila segurazki beroagoa izango da, abuztua oraindik urrutiago dago, eta bueno, ziurgabetasuna orduan, zenbat eta epeagoa luzatu, ziurgabetasuna handiagoa da, baina egia da estatistikoki hori iragarpenek hori ematen digutela, bai uztaila eta baita abuztua ere beroagoak izango direla. Eta horren guztiaren aurrean, aintzat hartzeko hainbat aholku. Hori, betikoak, bero asko itxen da benian, bai, 12etatik 5etara kalian ez ibiltzeko, erabiltzeko arropa freskua, eta ariketa fisiko edo jarduera holan pixkate gogorra ez itxeko bero asko itxen daben orduetan. Eta gero alden ainean, bai, albada jarduera edo lan ordute gisa moldatzia, ez? Eta gero, etxe barruan, betikoak bero asko itxen dabenean dana itxita, da gero, saiatu pixkate ura eta freskatzen etxean gauzenian, eta gero, garrantzitsuena da, hori, urra edatia. Maiz ura eratia. Ez itxoitia egarri izatiaz. Leheno ja ura eratia. Eta gero, saiestia eratia bai kafeina, alkola eta gaza edo azkurria duten edarixak, ez? Horrek azkenean areagotu itzen dau egarri gehiago eukitzea. Eta gero bai, janaria bai barazkiak, fruta, jatia eta saiestia koipetsua dian janarixak edo larrei jatia. Ikusentzulok hementxe bukatuko dugu ikasturte honetako azken datuetatik tiraka. Udako oporren ostean itzuliko garagu, eta espero dugu zuek ere alaxe hortxe gure zain egotea. Hurrengora arte.